Aitziber Salinas, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo. Ondo, udaberria hasi da, baina... Bai, bueno, goxo gaude hemen, ez da? Bai, hori eskertzen da, ez da? Bai. Barruan egoteko giroa egiten du. Tira, Eusko ikaskuntzatik etorriko da bosten bene Aitziber Salinas, Eusko ikaskuntzak bere artxibetan dituen gai eta izlariak ezagutarazteko, eta gaur Napoleon eta Waterlooko batalla izango dugu hizpide. Ekainaren 18an beteko dira 200 urte Napoleone Bonapartek Waterlooko batalla famatua galdu zuela. Napoleonentzat sekulako hondamendia izan zen 1815ko galera hura ondoren bere gainbera itxi baitzen. Waterloo Belgikan eta Napoleonen galera. Historialarien edo historian egindako ikerketetan argi ikusten da Waterlooko batalla hark Euskal Herrian ere eragina izan zuela, ez da Aitziber? Hemen izan ziren, badirudi ez daukala harreman handirik, baina... Bai, ze Waterloo aipatu eta beti iruditzen zaigu, han, ez da? Belgika inguruan gertatu zen kontua dela eta Euskaldunok lotura handirik ez genuela izan horrekin, baina... Mugimendu izugarria izan zen hemen, gainera 1800 eta mairutik, agian data hori ezagunagoa egiten zaigu, ulertzeko aurrerago egin behar da denboran, eta Gipuzkoako edo Euskal Herriko historialariek ikerketak egin dituzte, hemen zer gertatzen zen edo Euskal Herriarekin zein harreman zuten jakiteko, horretarako daukagu gurekin, Gipuzkoako historialarien elkarteko presidentea, Álvaro Aragon, egunon, Álvaro. Kaixo, egunon. Kontua da, Eusko ikaskuntzak eta historialarien elkarteak elkarlanean, jardunaldi batzuk antolatu dituztela, hau aztergai dutela, Gasteiztik Waterloora. Bidea luzea ematen dut, gaina abioiri gabe eta zer gabe, baina bide hori existitu zen, ez da, Álvaro? Bai, egia esan, gerra 1808tik jarraitua zeon, eta, azkenean 1815an gertatu zen gertakari famatu hori, nolabait izen potola bihurtu dena, baina, horren, prozesu guzti horren bukara izan zena. Eta militarrak hemen izan ziren, etorri ziren, eta zer aurkitu zuten Euskal Herrian, non bizi izan ziren? Kontutan eko berdugu, hori, gerra baino lehen edo, Euskal Herria berez merkataritzarekin lotura handia zeukala, eta berez lurralde nahiko aberatsa zala, Amerikari esker, Europarekiko merkataritzari esker, eta orduan, frantsesak honea etorri zianean nolait dena arpilatu edo bereganatu zuten. Bertan, tropak eta gudarosteak akantonatuz, eta gero bueltan, aliatuk atzera arazi zituztenean, orduan ere aliatuk bertan eontzian akantonatu. Orduan, bertako jendearentzat izugarrizko zama izan zen, esan dezakegu 5 edo 6 urtetan, jarraian. Onerako eta txarrerako, ez da? Bai, momentuan epe motzera txarrerako, noski. Ze hori mantentzea, pentsa ustak militarrentzat zijustela gehienetan, eta baita aberiak, eta bar. Eta orduan, epe motzian, gero epe luzian, agian onura batzuk ere lortu zian, noski, ze gauzak asko aldatu intzian. Adibidez? Pentsatu behar dugu Napoleonek ezarri zuela kode zibila. Eta horrek nolabait ere denborarekin aldaraziko ditu gauza guztiak, erregimen zaharra bukatu eta erregimen berria sortuko da. Nolabait gaur egun ditugun oinarri politiko eta juridiko guztiak hortik datoz. Eta nolako Euskal Herria aurkitu zuten? Badago erregistro ere utzi zuten eta lekukotza bat ere bai, ezta? Hor bizi izan genuen gizarte horri buruz. Bai, nolabait, aipatzen dute gizarte nahiko langiletsua zala, eta bere ohiturak bazitula, eta barrez, eta pixka kontatzen dute nolakoa zan, ez? Adibez, txaskarrillo moduan esan dezakegu, oso gustuak zutela kakaoa edo txokolati hartzea, goizian goiz. Zagi txurroekin edo txurroekin. Ez dut uste txurroekin, baina, gozaltzeko bintzat esaten dute, ja, 18. mendearen hasian, hartzen zutela kakao, edo txokolatia. Gero txokolati hartu ondoren, mezara juten zian, 12 edo, eta gero, voltaxka bat eman, pasiatu edo bere negozio eta zarduratu, kaian inguruan,
Eta geho bazkaldu, eta oso ohitura handia zeon ere garai hartan, siesta botatzeko. Eta hori ere aipatzen dute. Ze nolabait atentzioa deitzen zioten. Ohitura batzuk ez dira inbeste aldatu. Ez. 100 urtean. Bai, ohitura onak behintzat, ez. Eta hoiek izan ziren nolabait militarrak ikusita danborra da asmatu zutenak? Bai, bueno, aurretik ere ohitura bat zeon. Kontutan eki behar dugu Gipuzkoa mugan daola, eta historian zehar, beti Espainia eta Frantziaren arteko gatazketan, kokagune estrategiko bat izan dela. Eta orduan bertan, ejerzito profesionalak hemen ez zeuden, nolabait gure foruk eto ematen ziguten aukera bertako jendia armatzeko eta bertakuk defendatzeko, ez, euren lurra. Eta orduan urtero egiten zituzten saiakera batzuk edo ekimen batzuk alarde moduan. Ez, pixkat entrenatzeko edo, urtian bitan iten zituzten. Eta hortik nolabait geratu da ohitura hori, ez? Gero hori jai bihurtu da, eta Irungo alardeak, Hondarribiko alardea, bertako danborra da ere, horrekin zerikusi handia dauka. Militarren Juan Etorriak beraz festa utzi du, ez da... Bai, nolabait karga militar hori kentzegatik, ez? Bihurtu da festa. Beti herri guztiek nolabait karga negatibo hori kentzeko, saiatzen dira bai erlijio mailan edo bai militar mailan egon diren ekintza horiek, pixkat kultura mailan bihurtzea edo jai bihurtzea. Albaro, asteazkenean da hurrengo hitzordua, 1813ko operazio militarrak Euskal Lurraldeetan aztertuko dituzu, eta ez dakit zergatik aukeratzen duzue ikusten? Nolabait Waterlooko gertakaria ulertzeko atzera jo behar dugu, derrigorrez. Eta orduan, 1813ra jo dugu, nolabait ere, 1808tik hasi gintezke, baina nolabait aukeratu zen 1813 hori, ze, oen dela 2 urte egontzian horren inguruko ospakizunak, eta berriro ez errepikatzeagatik, hori hartu dugu abia puntu, eta abia puntutzat hartu dugu hori, eta gero nolabait ze gertatzen da 1813tik 1815 bitartean. Baina izan alda beste aurkekuntza berezirik edo norbaitek... Bai, jendia ikerlariok jarraitu dugu ikertzen, da nolabait 1813an gertaturiko ospakizun horrek bultzatu gaitu, ez? Berriro gauzak errebiziatzera, artxibotara juten, dokumentu berriak aurkitzera, eta bar. Eta hor, emaitza berriak daude, noski. Eta Euskal Militar sonatuak izan ziren gainera tartean, ez da, garai hartan? Bai bertan adiez Waterloon, eta bai inguru honetan, ez? Hor dugu Araba Generala, hemen Donostian ere Odonel geofamatua izango denaren barbaso hori ere hemen ibilizan, bere garaian Castaños, horre eztabaidagarri izan den pertsonei hori, ez? Asko egontzian, bai. Profesionalizateaz gain zaletasun hori ere zabalduta dago, ez da? Bai aztertzeko garaian, bai adibidez ekainean Belgikan Waterloo batailaren ospakizunen 200. urteurren horretan, Euskal Ordezkaritza ere izango da festagiroa, baina? Talde asko daude, bai hemen, bai Bizkaian, bai Gasteizen adibidez, ez Araban, nolaiteko rekonstrukzio militarrak egiteko. Eta orduan, adibidez, iaz egin ziren Gasteizen edo Iruñan egin ziren ospakizun horietan, parte hartu zuten, hemengo taldik. Eta normalean hori gehatzen dira, bere arropekin eta bere armekin bizkate ariketa horiek eta egiteko. Aztertu, ondo ikusi, zer jantzi, zer eraman, detai asko hartu behar dira kontutan, ez da, egun batean... Ez, eta gaina oinarri historiko edo historiografiko handia dute, hau da, ezintzea lan nola jun, edozein arropakin edo edozein fusilakin agertu. Dena oso ondo zehaztuta dago, oso ondo ikertuta, eta kontu hondian izaten dute historia bai. Gasteiztik Waterloora izeneko hitzaldia antolatu duzue. Hitzordu hori non eta noiz izango da? Hitzaldi horiek izango dira ia, 15 behin edo, eta izango dira Akuariumean arratsaldeko 7.
Eta, bueno, sarrera librea da, noski, nahi duenak agertu daiteke bertara. Bertara joan eta hortxe, azalpenak eskuragarri ez da, orduan. Asteazkenean urrengo hitzordua, urrengo apirilak 9, apirilak 30, bertan izango da, ez? Programa hartzeko Bai, bertan, eta gero hori interneten bidez ere eskuragarri dago. Tira, Álvaro Aragon, Gipuzkoako historialarien elkarteko presidentea, eskerrik asko gaur batalla horrek ez da, eta Waterloo ezagun horrek gure inguruan ere, esan zuen isla horren kontuak aipatzeagatik, eta Aitziber Salinas, eskerrik asko gai hauek hartzeagatik gurera, Euskal Ikaskuntzatik, guretzako gauza nahiko ez ezaguna zelako, ez da? Bai, Waterloo bai, baina hemen horren izan zuenik, ez zenekien egia esan, eta estimatuta zure laguntzari. Beti da interesgarria historialariekin hitz egitea. Lasterarte.